Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Beltza data, ez du koska egiten, begi bat isten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Pintxo, pintxo, bere izena du. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Matxin, ea, guazen. Ez! Matxin, berandu da, ea, guazen etxera. Etxeko lanak egin behar dituzu. Ez! Ba, nola ez aizu, guazen. Ez! Algi! Nik ezin ditut etxeko lanak egin. Ha! Ba, nola hori, zergatik ez? Ez dudalako ondo ikusten. Ei, barkatu, hori aitzakia badazuk oso ondo ikusten duzu. Ez! Eta gainera, erakutsiko dizut. Egira, onantz. Bai. Ikusten duzu gongia txiki bat dagoen izkina? Bai, ikusten dut. Ka, izkina honetan? Bai. Adagu armiarma bat. Bai? Iuli batekin jolasten. Armiarma bat dagoela iuli batekin jolasten? Bai. Ikusten duzu? Ba, ez dut ikusten. Nola ez? Ez dut ikusten. Nola ez? Ba, ez. Algi, haze lotxa. Ba, zergatik. Oso gutxi ikusten duzulako. Baina. Bai! Orain bai. Orain ikusi dut. Ikusten duzu? Bai. Nik ez. Geraz, egin zuk etxeko lanak. Nik ezin ditut etxeko lanak egin. Matxin, hori trampa hutsa da. Ei, begira zer egingo dugu. Zer? Gure lagunei galdetuko diegu. Ea, nork egin behar du, Matxinen etxeko lanak. Elbik ala Matxinek. Nork egin behar ditu? Hori da! Matxinek, entzun duzu? Entzun hori. Baina, ez duzu ikusten. Nola, norekin itxegiten naizara? Ba, gure lagunekin ondo jarri burua. Ez. Burua ondo jartzeko. Ez. Trikimailu horrek ez du balio. Karri, Matxin mesedez. Elgi, ez dut ondo ikusten. Ezin ditut etxeko lanak egin. Bueno, ba, froga bat egingo dizut. Froga bat? Bai. Edo bestela, okulistaren gana eramango zaitut. Oso ondo. Begira. Froga bat egingo dugu. Bai. Begira,
onaz. Gai, Zer ikusten duzu? atxangarzekin gat. Zer da muki bat? Hau ez da muki bat, hori oreka bada. Oreka? Bai. Eta berdea da, ez da? Bai, bekira, onaz. Gai, Ikusten duzu neska hori? agai, Begira, kolore gorriko jertxe bat daraman neska, agai. ikusten duzu? Ez! Ez dut ikusten, elegi, ezin ditut etxeko lanak egin. Ba, nola ez? Ba, agian betaurrekoak behar dituzu. Agian gai. Begira, hemen ditut. Zer dutu zen, Begira, hau. Zer dira? Betaurrekoak. Ea, jarri. Zankizkagat, ai. Jo! Orain, zen moduz, Oso ondo! Aze ondo entzuten dudan. barkatu. Ze ondo entzuten dudan. Barkatu, baina nola esaten duzu hori? Betaurrekoak ez dira entzuteko, ikusteko baizik, ikusteko. Gale, zasi jakintxua, gale! Orain begiratu berriz. Ikusten duzu neska? Agai, bibote duen neska. Neska horrek ez du biboterik ekarri, Matil. Ez duzu zer ikusten. Ezin dut etxeko lanak egin. Froga hau. Beste gatzuk? Bai, jantzi, edo jarri. Hori da. Hortz zer moduz? Jo! Elgi! Aze aldea! Bai? Aze aldea! Orain, zer moduz ikusten duzu? Dena! Bai? Esan, zer ikusten duzu? Behi bat egaz egiten. Ekarri, mesedez. Ez duzu zer ikusten. Ezin dut etxeko lanak egin. Ekarri, hemen daukat zerbait zuretzako eta ikusiko duzu. Hau. Zer da hau? Ha! Azken teknologiako betaurrekoa. Jarri. Jartzeko, hori da. Oigo! Orain, Era! zer ikusten duzu? Aitonagatik, sudurrean, Bai, behatza sartu du. ez da egia esango. Txerniki! Mesedez, iso. Oigo! Zer? Hori da nor dago. Nor dago? Nire irakaslea etorri da. Zuri irakaslea? Ai, Ontxo eta zuk etxeko lanak egin gabe. kakamokordo! Mesedez. Respeto falta da hori. Kakalerdo! Mesedez. Ira! Mesedez, nik ez dut ezagutzen zure irakaslea. Esaidazu nor den zure irakaslea. Ira, ikusten duzu neska altu bat? Ekarri? Bai, neska altu bat. Ikusten duzu neska geri urdinekin? Bai? Ikusten duzu neska liraina hori? Bai, neska polita hori. Gai, Hori da zure irakaslea. ez, nire irakaslea garen ondoan neska itxusia da. Zargina! Mesedez, nahikoa da. Zer? Nahikoa dela, guazen. Nora? Okulistaren gana. Juki! Eta gerak egin gaitu etxeko lanak? Ez. Etxeko lanak zuk egingo dituzu. Orain, jakin behar dugu, ea ondo ikusten duzun, ala ez. Aze rolloa! Ea, guazen. Guazen, hemendik izango da. Guazen. Hemendik da, guazen. Aupa! Kaixo, neska mutilak! Gora, arrasate! Baina zertan ari zara? Niri adarra jotzen akaso? Denok dakigu hau ez dela arrasate. Hau, Aretxabaletako tren geltokia da, ezta? Ikusten? Ai, tira ipurterrea zea gero, beti gaizki pentsatzen? Zuek ezagututa beharko gaizki pentsatu. Bestela tontotzat hartzen hauzu, Ez motel, badakigu gizon prestoa eta jaioa zeala. Demontre, bazen hori onartzeko garaia. Eta zintzo jokatu duzunez? Opari bat egingo dizut. Ui, opari bat benetan! Aizu eta non duzu oparia? Poltsikoan. Begiak estaliko dizkizut eta ai asmatzen duzun zer ekarri dizudan. Zerbait ikusten duzu? Ez? Tira ba, ukitu lasai oparia. Leuna da? Bai,
oso leuna. Ai, eta goxoa? Bai, oso goxoa. Ai, kotoia da. Ez? Zetazko altzerdi dotore batzuk agian? Ez. Ai, xo, badakit. Arrano baten luma paritu didazu. Ez zabiltza bat ere fin, seguro landereñoa. Pentsatu ondo. Baina Pepito arrastoren bat eman barko didazu. Ai, ondo da. Hartu, heldu eskuetan. Ia dauka. Eta bizirik dago. Animalia da orduan? Bibotea eta buztan luzea ditu. Animalia polita da orduan. Burua dauka eta baita lauan katxo ere. Ixo, badakit. Katutxo bada, katakumea. Ez da katakumea. Baina Pepito, katakumea ez balin bada, zer da orduan? Ai, ama, Pepito, xagutxo bada, xagun askarri bat, mesedez, xagu bat. Susto ederre eman diogu marikontxiri. Kaixo arrasate! Aizue, non dago Maitane ikusi alduzue? Nola da? Berri, esan ondo garri, nola? Ulertzen dut. Alegia, lokomotora baten antzera, baina frenorik gabe joan dela igexen, ez da? Aixel gara, abolio? Ez dakit ze gertatu zaion. Niko pari eman nahi nion, besterik ez. Nola, ea. No problem. Opari bat eman nahi eta iesi egin duela? No problem. Arazoa hori baldin bada? Niri eman erregalia. Eta gito. Aprobaitxategi nagusia. Nik esan zioa lehenago, erregalia niri emateko. Mirri eta txiribito nahikoa da, mesedez, nahikoa da. Ea, Pepitxo, mesedez, ezaiguk nolakoa den zera opari hori, eta denon artean erabakiko dugun hori eman, eta kitxo. Primerako erregalua da, ez pentsa. Eustakio sagutxoa. Pepitxo, hori ez da sagutxo, hori saguzarra du motel. Horain ulertzen diat dena. Pepitxo, txoropitxo, zaio zuezuek egarbi asko. Pepitxo, txoropitxo, Pepitxo, txoropitxo, Pepitxo, txoropitxo. Zuai ere saltzaizu gustatzen. Ez, motelez. Bazoazte astoak perratzera. Astoak perratzera ez, Xagu hori prejitzera joango gaitu. Bakaiolan sartu barko dut orduan. Edo aurren bat izalduko diot. Aizu. Pepitxo, honek txoriak besterik ez ditu buruan honek, Oxe, arrasaten egon da gainera, Xagu triste baten ordez, besterik espada Jose Mondragonen katu aukeratu izan balu. Jose Mondragon, hori bai aditzkide fina. Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geurean bezako tamonona, hain bere targala. ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque chuchuliano. berroketa mar erraldez. Zerbait gutxiago, erratako pixueta monona pixaturik dao. Ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque chuchuliano. goiko salabarrixan emono txangatza. Hartoko ete dostan monona dauka bildurgatxa. Ai, si, Ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque chuchuliano. irrixetan arrauetan Zortzi egun honetan, geure andratera utxe monona koipiak urketan. ai, si, Ai, no.
Markeroliño, marketxuleta, marketxo txuriano. Anaiari bialdu notxan erregalu mortzila, Espainiako ipatuta morona, handabil mutila. Ai, si, ai, no. Markeroliño, marketxuleta, marketxo txuriano. Surmintzeta belarrixak ondo gordetako, Auzoko jentientza monona, San Cristobaletako. ai, si, Ai, no. Markeroliño, marketxuleta, marketxo txuriano. Kaixo, hauen da txirri mirrita txiribitonen tren geltokia. Amai, eta nun daude, ba? Ba, nik ez ditut ikusten, Ui, haizu, kontuz, enazu ikusiala. Markatu gizona. Bixente begioker naiz, osakinetzako okulista. Ni enaiz gizona, Bosta xola. Tren geltokiko guztiei ikusmen azterketa egiteko bidali date, eta horretaren atorra. Tira, ongi iruditzen zait, ikusmena ere ondo zaindu behar da, ezta? Zer jartzen du arbel honetan? B, F, R, bi, lau, zei eta bi. Ederto! Nahikoa, biztan da ikusmen aparta daukazula. Ai, orduan, proba gainditu dut? Bai, noski, bai. Ai, lastima. Betaurrekoak hain dira dotoreak, ezta? Ufa, seguro landeriñoa. Aizu, gerdiok, nora zoa zain azkar? Oraindik ez didazu barkatu pariarena. Tira, gero hitz egingo dugu horri buruz, Entzun, hau, Bixente begioker da, osakidetzako okulista. Urte askotarako, senyora. Nien naiz emakumea, Ni Pepito naiz, tren geltokiko makinista. Makinista, ederto, kargu garrantzitsua baita. Ia, egin dezagun lehen bailen ikusmen azterketa. Ia, zer jartzen du arbel honetan. Zuk. Marratxo batzuk, borobil pare bat, eta zizare bat, horixe. Pepito, ez duzu tutik ere ikusten, motel? Ai, ze suertea, zuri betarrekoa jarri barko dizkizute. Zure begia txiribiton baina nagiagoak dira. Istripo arrisko handian zaude. Antiparrak jarri eta trenak idatzeko baimenak endu beharko dizut. Baina, baimenak entzen badiozu, nor gidatuko du, Felipe? Nork eramango ditu txirrimirri eta txiribiton herri batetik bestera? Begioker doktorea, hemen makinista bakarra, ni naiz. Eta gainera, sekulako bista trebea daukat. Pepito, mesez, etzazu gezurrik esan? Nik ederki ikusten ditut arbeleko zeinu arraro horiek. Baina ez dakit irakurtzen. Hori da arazoa. Zer? Nola? Ez dakizula irakurtzen? Ikastolan piper gehiagi egin dituen. Ai, tira, motel, hori ez da inlarria. Ez? Ez, begira, irakurketa ikastaro trinkoa emango dizut. Ixalafakirrak kalkutan erabiltzen duen sistema bera erabiliko dugu. Nork? Ixalafakirrak? Guazen!
nau. Txokolatea egin du. Oso ondo, Pepillo! Tira, denbora gutxian asko aurreratu duzu. Ai, geroz eta hobeto irakurtzen duzu. Zuri esker izan da, Pampuxa. Ai, demasa, egunkarietako titularrak imagina itzaket. Pepillo, munduko irakurlerik azkarrena. Aizu, txantxa gutxiago, Gainera, gaurkoz nahikoa irakur dut. Eta gainera, peliperi askaria emateko ordua iritsi da. Tira, dagoeneko Felipe agertu zaigu, eta orain besteik ez dugu behar, gure ikazkinak datazela! Azkar, korrika! Atxaldeon! Tira, hementxe ditugu, gaurko jolaseko 4 lehiakideak. Azteko, lehenengo finalerdian edukiko ditugu 2 hauek. Lehenengo finalista izateko hautagaiak dira, eta nik ezagutu nahi ditut, ezta? Aizu, lehenengo hautagaian izenak eta bizenak? Manu Alvarez. Oso ongi, Manu. Nik badakizut zaletasun handi badaukazula, zein da? Irakurketa. Tira, beraz ikusmena zorrotza eukiko duzu. Eta bigarren hautagaia, izena eta bizenak? Daniel Zubizarreta. Ia, ozenkiago eta garbiago? Daniel Zubizarreta. Oso ongi, aizu Daniel, zuk beste zaletasun bat ere badaukazu, ezta? Bai. Zein da? Patinetean ibiltzea. Tira, skater badaukagu, oso ongi, eta bigarren finalerdian? Bigarren finalerdia jogatuko dutenak, zeintzu dira... Iker Arnaiz. Iker Arnaiz. Eta hemen Petu Urdinez? Borja Alkororezibar. Zer izan edo zuzu gildua zarenean, Iker? Makinista. Entzun duzue, makinista! Eta zu, Borja? Futbolista. Oso ondo, bagu lehenengo txanda ikusiko dugu eta zai gailituko gara. Hori da, eta Felipe gozetuta dago, beraz ez diogu gehiago itxoinaraziko, ezta? Etorri nire albora, eta Manurekin hasiko gara. Manu, hartu zure lekua, eta nahi duzunean hasi. Manuk 3 sartu ditu, eta dan ikus dezagun bat Danelek zenbat sartzen dituen. Danel, hartu zure lekua, eta nahi duzunean. Manuk 3 sartu ditu, eta Danelek 4, beraz lehenengo finalista Danel da! Txalo bat! Itxain hortze! Orain Ikerrek eta Borjak bigarren finalerdia jogatuko dute, animo mutila! Ja ba, etorri nire albora, hortxe txukun, eta Iker hasiko da, Iker, animo, hartu zure lekua, eta nahi duzunean. Haupa, Iker! Amentxe, markan. Bat! 2! Tira, osongi, Iker! Ikerrek, beraz, 3 sartu ditu. Eta orain, Borja zenbat sartu dituen ikusiko dugu. Borja, hartu lekua eta aurrera! Aurrera! Lau! 5! 6!
sartu ditu, eta Ikerrek berriz 3. Beraz, ja, badauzkagu 2 finalista finalerako. Ikus dezagun azkeneko puntuak eta nola geratu dan. Ia, lehenengo finalerdian Manuk 3 sartu ditu eta Danelek 4. Beraz, lehenengo finalista Danel da eta Manurentzat kamiseta polita hau. Hori da, eta bigarren finalerdian Ikerrek 3 ikatzati sartu ditu eta Borjak 7. Beraz, Borjak jokatu du finala eta Ikerrek kamiseta dotore hau eramango du etxera. Tira lagunok, gu entrenatzera goaz, gehiagoren bila. Gogoratu, finala orantxe dator, bizikleta eder bat jokoan, gero arte! Hala, Zuek biok, ergel utxazarete edo ez duzue pitorik ikusten, haze kaskarreko hartu dugun, Kontxo? Txiribitonen erbaixan du berriz ere. Itxuan txartu aiz berriro, babolio! Ez duk ezer ikusten. Nork ez du pitorik ikusten. Nor da bilemen itxuan. Bixente Begioker, Osakidetzako okulistak konponduko darazoa. Begioker jauna, bazan garaia. Begira, hemen dituzu, bi hauek miope hutsak dira, beraz ospitalera eraman berko dituzu. Xalatari kontakatilu, mi ilusanakoa. Aizu, begi xatar jauna. Atrebentzia espada. Hor sudurtxoaren gainean dituzun. Beta aurrekoak ikusita, ez diruti zuk ere oso bizta hona duzunik, Eta zunin txikienak ere kontrolpean dauzkat nik, Aski da! Zuen gizango zaneten noski txirri, mirri eta txiribiton, ez da? Ba ikusmen azterketa egin beharra daukat. Naizute zaude. Megitegi jauna, txirrimik eta txibiton, oraintxe joan dira hortik, bai. Segituen ezagutuko dituzu, jarraitzen badiezu. Irun eskitila polit, baitira. Ez naiztu naiz. Bin eskatila polit eta gorila bat. Hobeto begiratu beharko dut, mila esker eta geroa. Etxorregatik. Ederki engainatu dugu, kulista babu hori, Hine bitxidu bai. Eskapada derra indio birrita txiribiton, hau ospatu beharra dago. Erki, kantuan egingo diagu orduan, Baita. Mugi gorputzea txiribiton, mambo! Gorputza, gure gorputza, neskamutien arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neskamutien arteko aurkikuntza. Zertan gara berdinak, zertan diferente, zertan gara berdinak, zertan diferente. Neskak eta mutilak, beltzi izan nahi zuri, biluzik jarri ezkero, guztiak urduri. Urduri. Beltzi izan nahi zuri. Gorputza dugu kapi, eta motore fin, pozik bizi gaitezen, daukagunarekin. Desberdin, Eta dena berdin. gorputza, gure gorputza, neskamutien arteko aurkikuntza. Gorputza,
gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Iritsi da finala! Hau ez da txantxa, bizikleta eder bat jokoan dago. Eta beno, finalistak gehiago ezagutu beharko ditugu, ez da lehen izan dugu, Danel Zubizarreta eskaiterra da, patinetan ibiltzen da. Eta gainera, nagusi denean, futbolari ez da nahi du, ez da? Bai. Ia bat, bigarren finalistak? Bigarren finalista Borja Elkoro berezi bar dugu. Futbolari izan nahi du, nia du gustokoen eta finalerdian zazpikaz puska sartu ditu. Eta Julen bere laguna agurtu nahi du. Eta bueno, finala jokatzeko Felipe beharrezkoa dugu. Eta hotx egin diezaiogun. Osongi, guazen, etorri honera txukun jarri biok nere alboan, eta Danelekin hasiko gara, Danel. Hartu zure lekua, hortxe bertan, eta aurrera! Ieu! Bat! Bi! Hiru! Lau! Danelek 6 hartu ditu. Ia, Borja, aurrera hartu zure lekua eta animo, Venga, Borja, ba! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Osongi, Borja! Guazen danak aurrera! Tira! Azken kontaketa egin ezagun ba. Danelek 6 hartu ditu. Eta Borjak berrik 8, beraz gaurko irabazlea Borja da! Iaba non dauden opariak? Hortxe datoz! Osongi, tira ba, Danel, zuretzako motxila polita. Disfruta ezazula, Eta Borjak 8 sartu ditunez eta guri irabazlea denez, primerako bizikleta hau eramango du etxera. Osongi, tira! Gero arte! Ai! Egunon, Gabon! Baina, hori ez da Gabon, gaur arrasaten gaude, bobo. Arrasaten. Ea, agurtu berriro. Egunon, arrasaten! Jakina arratsaldea delako, arratsaldeon. Utsi. Gaur, Jaun eta Andreok neska eta mutilok, zirkoa! Bai. Orain, zuek hemen arrasaten ikusiko duzuena, bakarrik zirkoan egiten da. Munduan bakarra. Munduan bakarra. Bobo, aste osoan ensaiatzen aritu da, saio honetara etortzeko. Aste osoa. Beitu, gaur, Bobok jauzi mortala bat egingo du nere besotik aurreraka kiribilduz. Aurreraka kiribilduz. Eta aro magiko hau zeharkatuko du. Eta gero, bere lekura itzuliko da. Buelta bat airean emanez, eta hori dena lurrera erori gabe. Munduan bakarra! Ea bo, presa hode? Presa nago, guazen ba. Bat, zer gertatzen da? Bobok, esaten dit, zuen laguntza behar dugula. Orduan, denok batera 3 arte kontatuko dugu. Ea, guazen ba. 3 arte kontatuko dugu, guazen ba. Ea, forte. Aurrera, Bobo.
Nola ez? Nola ez? Momento bat, Zer? Bai, baina gero... Bale. Barkatu, baina Bobo esan dit pizka bat polikiago egiteko. Polikiago! Ea, guazen, berri hongo dugu. Ea, 1, 2... Aurrera, Bobo! Ez! Nola ez? Baina nola ez? Zergatik? Pixkat orduan... Bobok, esaten dit pixkat, harinago. Harinago mesedek estela notan geratuko noiz. Ea, berriro, munduan bakarra, Bobo prez... Ea, Aurrera, Bobo! Bobo? Baina, Bobo, beldurtiala? Beldurti ez, hotzak nago. Hotzak? Baina ez hori, baina nola bai, mesedez, Bobo, mesedez. Ea, Bobo, atera hortik. Ez. Mesedez, hortik ateratzeko. Ez. Baina zer, Bobo, porrot? Gai. Baina, beldurra dauka? Ea izue, idea daukat. Txalo bat emango diogu bera animatzeko. Ea, bat, mietelo, txalo forte bat, forte. Fortago. Bobo, antziko zera? Hori! Aha! Munduan gakara! Orduan, Bobo, prez, kres nago! Ea, denok batera, ibarte kontatuko dugu. Guazen ba! 2, eta aurrera, Bobo! Txon! Bobo, baina, zer egin duzu, Gunduan gakarra? Barkatu, baina hori trampa hutsa izan da. Ez, gunduan gakarra. Hau ez da guken zehotu duguna. Gai. Ea, guazen geltokira gehiago esaiatzea. Esan agur, munduan bakarra, munduan bakarra. Azkenean konbentzitu nau Begioker jaunak, eta hemen haukazue betaurrekoak jantzita. Aizue, baino askozaz hobe ikusten dut, Adibidez. Begira, antzokiaren atzekaldean dagoen txartelura, oso ondo ikusten dut, han irteera jartzen du, ezta? Bai, noski. Mila esker. Aizue, eta ez letrak bakarrik, iztia bakarrik, koloreak ere oso ondo bereizten ditut. Adibidez, begira horko 5. errenkan dagoen Ainoaren jartzea, ez da, ez alarroxa, ez granatea, ez gorria da. Gorria. Mila esker! Eta asmatzen dudalanik ere, hemen dagoen kaikurika handienak ze koloretako jaka duen. Ordina, txala, mesedez! Eskerrik, hau! Lasaitu. Nondik atera dituk antiparklaustrofobiko horiek. Dotoreak, Mirrita Txiribiton? Politxak dira, Elegantzia. Arrasateko estiloa. Astoaren putza. Vicente Begi tontoren anaia biki ematen duk. Amaituna katxondeoa! Jopelas Txiribiton berriro kerreko bidetik etorri aiz. Bambonio. Ikusten, elkarren kontra tupust egin dute. Zer esan nahi du horrek? Ikusmen azterketa egin behar dugula! Ni lagunduko zaitut, Vicente! Txiribiton, ator!
gertatzen da. Ea, zer ikusten duzue horko arbel horretan? Mesedez, hori galdera simplegia da guretzat. Eze uste, kirtena garela, Txiribiton, erantzu jo keuke. Pintxo, merexena du. Zakur bat ikusten duzuela. Txakur bat, edo zein txakur, hori Txiribitonek eta biok, eta gure lagunok ere erki txautzen dugun txakurra da, Pintxo! Zero patatero, hankasartzen zena egin duzue. Horrez da inongo zakorrik azaltzen. Vicente, lupa bat opari, eta begiokerra jarriko izu tente. Horrimildu oraintxe eta begiratu ondo. Hau beldurtu da xauk, Txiribiton. Pintxok koska egingo te dion. Guax, esai. Zer egin dizue gure txakurra egin? Non dago gure txakurra? Txiribiton, egoera arriskutsuan gaude, hau konplota du! Horrela jarraitu ezkero, historian, aurreneko pakidermo beta aurreko duna izango baizen, kontu zen. Hori neuk erabakiko dut, ezta? Benaz guazen bigaren probari hasiera ematea. Mirri mesedez. Txirri, zuko be. Bigaren probari. Harrapatu du otartekoa direla, ezta? Baina horrek ez du esan nahi ondo ikusten duzunik. Mehar bada usainagatik asmatu duzu eta. Guk usaimenaz bakarrik puskarren txiratzeari. Antzematen diogu. Aikoa da. Txiribitonek ardezala lukainkari luzena duen otartekoa. Eta mirri berriz lukainkari txikiena duena. Hala. Ni pentsa, zergatik hartu behar du Txiribitonek lukainkari luzena. Ba, bera ere handiena delako. Txikito. Egin nago konforme. Nik ere hazi beharra xaukeat. Eta hortarako lukainka luzea egin behar diat. Xaldagia. Uste, nire favore, denok nire favore. Beno. Bai! Ai, si. Nahikoa da, ona ez gera filosofatzera etorrie. Gainera, lukainkoak ez dira benetakoak. Ikusmena neurtzeko bakarri balio dute, bai? Beraz, Txiribitonek luzena eta mirrik txikiena. Segi! Txikiena, mirri, txikiena. Txikiena. Ena txitsua, Txikiena. Bai txikia ordea. Segur ez dutela jateko balio? Nik bada espada ere ez nuke probatuko. Baguk bada espada ere probatu egingo dugu. Txiribito, ba, 2 eta 3. Txiribiton, lukainka ederrak, Ara maixoko labela eta guzti. Izilikago, babua, bergarako tostoia, baina plomoagoa izi. Hau marka. Orain nola jakingo dugu nork asmatu duen eta norkez. Ai, mirri eta Txiribiton. Hau mozoloak zareten, penagarria da zuen karrera gaurkoan. Aixo, noiz bukatuko ditugu mozolokeria guzti hauek? Pazientzia! Beraz, has dezagun lehen bailen azken proba.
Azken proba? Oraindik beste proba? Bai, Ai, ama. Baina, hau zer da, Ikusmen azterketa edo udaltzain izateko azterketa? ginkanaren erronka. Oso froga erreza da, bizna ona duenaren zan, noski. Bakoitza iskina batean jarri. Eta zini honiei iskine ginez, beste alderaino iritsi beharko duzue. Bai? Hori guretzat aur jolasa da, Begiak itxita ere, aixe, ingo genuke? Txeribiton, berta berareko aixela. Xadi jarro aixan, agurio. Utzi arrokeriak alde batera, eta hasi behingoz. Bere alasiko gara, Vicente? Txeribiton, prest? Baina, nor jarri du pareta hau hemen? Txeriton, hori aurretik zikatu behar genuen? Jarretxagun ondo. Berri daziko haituk, Oraingoan ikusiko duzue, Vicente, oraingoan, perfecto, ingo dugu. Ja, ba, Txeriton, prest? Iru, barkatu! Baina, zer da, oizta proba, ez da, zer? Baina pareta hori mugitu egiten da, jopela, triste nago. Honi ez da egia, ez bota errua ginkanari. Mirrita Txiribiton, nire betaurreko barre egiten zenioten, eta ondo argi gelditu da. Zuek behar dituzuela ni baino antiparra asko ere handiagoak. Nire antzaen txikiena izen baino lehenago, nahiago diat kaltontzailua burutik bera jaztea. Bai? Ba, betaurrekonik izan ezean, Vicenteren botika probatuko duzuen. Botika, tira, gaitzerri, Txeriton. Botika txoatak izango duk, zera, estia, eta ospina, marrubia, olako nasketen azkarri horitako bat, ez da, seguruna. Etzen jauna, oker zabiltza. Haitxi prakak! Galtzak geizeko? Estepdiz! Guau, txertoa niri esen minimate eta Txiribitonen ipurdia xamurragoa da, Txiribitonen ipurdia xalda tentagarriagoa. Mirri eta Txiribiton, txertoa jarri eta basakatuek baino pista hobeago eukiko duzue! Ai, ama! Pepito, lur jota ikusten zaitu, motel. Irakurketa ikastaro trinko horrek zizko eginda utzi nau. Aizu baino... Horru eginda nau. Ganoraz irakurtzen ikasi behar duzu munduko trenik ederrena idatzeko. Orain arte, ederki moldatu izan naiz. Bai? Eta nola egin duzu orain arte istripurik ez izateko? Nola irakurri dituzu trafiku seinaleak? Oso erraz, Felipek seinale guztiak ezagutzen ditu. Ai, tunantea. Ai, tira, denaren promes egin behar diazu, irakurtzen ondo ikasiko duzula, bai? Promes egiten dizut, Pampoxa. Orain Peliperi hotx egingo diot trafiko seinalekin lagun diezadan.
ekin behar diogu. Zue jarraitu liburu asko eta asko irakurtzen. Agur eta hurrengora arte! Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera gaur garagu onaxek etorri. Entzun herri maitea alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara hurrengo batean. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.